Azaroak 25, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. 1989an Nazio Batuen Erakundeak Mirabal aizpen omenez data hau ezarri zuen. Patria Minerva eta Maria Teresa, tximeletak deituragatik ezagunagoak, Trujilloren diktaduran hil zituzten Dominikar Errepublikako aktivista politikoak ziren. Zergaitik jarraitzen dugu egun hau aldarrikatzen? Indarkeria matxista ez da iraganeko zerbait, gure jendartearen errealitate tragikoa izaten jarraitzen du. Emakumeen aurkako indarkeriaren makroinkestaren arabera, 16 urtetik gorako emakumeen erdiak indarkeria jasan dute bere bizitzan zehar emakume izateagatik. 2,8 milioi emakume eta neska, baino gehiago indarkeria sexualaren biktima izan dira. Emakumeen aurkako indarkeria ez da bikote testuinguruan bakarrik ematen, egiturazko fenomeno batez ari gara. Espazio ezberdinetan ager daitekeena. Familia, lana, eskola, erakunde ezberdinak, komunikabideak, sare sozialak. Emakume eta neskek mundu osoan jasaten dituzten indarkeria mota guztiak ikusgarri egitea. Indarkeria matxista prebenitzeko eta desagerrarazteko politika publiko eraginkorrak eskatzea edo aldarrikatzea, edo genero berdintasuna eta eskubideen sustapena dira besteak beste egun honen helburu nagusiak. Egun hau ez da egutegiko data hutsa. Gogorarazten digu indarkeria matxista ez dela arazo pribatu bat, baizik eta jendarte osoari dagokiona, guztion konpromisoa eskatzen duena. Ziur, entzun izan dituzula antzeko esaldiak. Geratzen bada, nahi duelako da. Gizonak ere indarkeria jasaten dute. Salaketa asko faltsuak dira, edo zer egiten zuen han ordu horietan arriskutsua izan zitekeela bazekien. Ideia hauek oso arriskutsuak dira, izan ere arazoa minimizatu, justifikatu eta ikustezin bihurtzen dute. Bideo sorta honetan, emakumeen aurkako indarkeria matxistari buruzko mito ohikoenetako batzuk desmitifikatuko ditugu, izan ere errealitatea ulertzea da eraldaketarako lehen pausoa.